Bueno, gaur privilegiatu batzuk gera, izan ere hemen Artalekuko kantxan, oraindik zalegoa ezin da hurbildu eta gu hemen gaude zalegoa eseri bartzen tokian, gonbidatu berezi batekin, Iker Serranorekin. Kaixo Iker Serrano eta eskerrik asko gu jasotzagatik. Bueno, eskerrik asko zuei, ez? Bueno, komentatzen ari ginen, ez, elkarrekin. Ez dakit pena emango dizun, hau datorrena, Granoillersen aurkako neurketa, Bidasoarekin Artalekun jokatuko duzun azkenengo neurketa da, eta esan dakoa, Artaleku gutxik. Bai, hori da okerrena igual, ez? Pena pixkat emate egite, baina asunt horregatik, ez? Azkeneko partida izateagatik, ez? Egia da, oraindik erronka polit bat dugula aurretik, Granoillerseko partidua azkenen presio partido bat izangoa, bai behaiek eta bai gu asko jokatzea. Baina, ni uste dut ekipoa orain arte demostratu indola ondo gaudela, eta, nahiz eta lehengokoan Kuenkan aurka galdu, suposatzet euneko 200 emango deula eta partida aurrera aterako dugula, ez? Aipatu duzu, erronka eta zer nolakoa, irabazten duenak, Granoillersek oraindik beste neurketa bat jokatu beharko luke, aurtengo denboraldiak dituen berezitasunak, baina, irabazten duenak, gutxi gora bera, bigarren postu hori, Bartzelonaren atzetik beste liga horretako txapeldun. Bai, guain dela 2 urte lortu genuen, ez, eta izugarrizkoa izan zen, guretzako exito rotundo bat izan zen. Egia da aurten pixkatzuk esan dezun bezala berezia dela, baina, uste orain arte oso ondo goazela, ez, azken finean badar erratxa bezalakok, ez, eta ni uste pare barratxa ona lortu izan ditugula. Hortikan aurrera, egia da igandeko partidua berezia izango dela, bai gutako azkeneko partido bat izango dalako, Artalekun, eta bai zenolako arerioa datorren, ez? Azken finen Granollers gure atzetik dator, nahiz eta 3 partido gutxiago eduki, baina oraindik matematikoki ezin izan gara bigarrenak posizionatu, eta espero dugu igandean arratsaleko 7 aldea, bigarren postu hori gure izatea, ez? Agurra, zurea, Sergio Lasaludena eta gaur Adrian Kraulik ere, iragarri du Bidasoa eta eskubaloia utziko duela aldaketa generazional bat. Izan daiteke, ez? Ni uste baita ere, igual kluba behartzona, ez? Egia da aurten beste urteekiko igual media hori igoin deula, esperientziaz bota izan dugu askotan, eta ni uste oain egia dela pixkat odol berri hori behar dola klubak eta ekipoa, gu hemen izango gara beti, bai Adrian, bai nita seguro Sergio ere, porque ez dijola oso urrun, eta gu beti Bidasoak izango gara. Alde horretatik naturalki hartu izan dugu erabakiak, eta suposatzeu, espero dugu behintzat onena izatea, ez? Zuk 2 bola izan dituzu Bidasoan, Arrobian aritu zinen, hasieran, aurretxun hasi zinen jokatzen, gero Bidasoak hautatu zintuen, eta gero, egon zinen Bidasoako bigarren taldearekin jokatzen, eta zure debutaren eguna, badauka zerbait berezia, zu beste nunbaiten zinen, eta dei bat jasotzen duzu batean. Bai, egia da, uste Lanzaroten egilela, bigarren ekipokin, gaina epoka hortan bigarren ekipoko ez dakit, saria bezala hartzezon, horrelako bidaiak, ostegunetik igandera. Eta han geunden eta justo hori klubetik deitu ziaten, eta hegazkin bat hartu behar nola, eta Palauea, gaina Palauea, Bartzelona ondi horren aurka jolastea, Masip, Shepkin eta horrelako jokalarean, nik beti idolo bezala gaukitako. Eta, egia da, oain, ez dakit, ilusioz, o ez dakit nola esan, gogotsu gogoratzen naiz, baina, ja pasau da, geho beste milaka eta milaka bataia etorri dira, eta, ja, ahaztuta dakat, ez? Zuk epatu duzu, milaka bataia, Espainiako ligan, gero Frantziara bidaiatzen duzu, eta Bidasoara bueltatzen zara, Bidasoa egoera zail batean. Asoba ligan, edo igotzeko, baina egoera komplikatu batean. Bai, lehenengo 2 urte horiek, zaiak izan zian, normalak izan zian, porque azken finen bigarren mailatik igo ginen, ez niretzako, ni goraipatu nahiko nituzke,
aurre denboraldi horietan ze jokalarek egon ziren, Asier Aranburu, etxeko jende asko lortu intzutela, ez bakarrik desagertzea kluba, baizik eta pauso bat eta gero berriz asobalea igotzea, Nire momentu iritsi zela uste izan nun, itzuli nintzen, eta uste lehenengo bi urte horietan asko lagundu nula, bai ez dakit profesionalismo arlo horretatik, eta bai esperientzia arlo horretatik, nire granitoa utzi nola, Eta pixkanaka, gaur eguneko Bidasoa azten joan da, duela 2 urteko, txapeldun ordea izateraino, ere bai, lortu zuen Bidasoak, hori lorpen ikaragarria izan zen. Bai, ametsa, hori ametsa da, txikitatik, bai fitxatu dezunen ekipo, bai lehenagotik ere, beti pentsau edo amestu dezu, taleku beteta ukitzea, zure izena koreatzea, ez dakit horrelako gauz txiki horiek, ametxe polit horiek. Eta azkenean lortu genuen, gainea etxeko jende asko ginen, ekipoan hori identitate arlo horretatik ore bat izan da, ez dakit oso konbentzituta ginen zer nolako aukera genuen gure aurrean, ez dia egon jokalari asko oportunitate hori eduki dutenak, hemen etxian, eta guretzako oso esperientzia polita izan zen. 6 Gipuzkoar zehazki aurtengo denboraldian, Arrobiko beste hainbat, Bidasoa honek identitatea du eta etorkizuna ere bai. Bai, eta ni uste hala izan beharko lukela, esperientzia horrela esateo, bai Europan ibili zian garai politoietan beti etxeko jendea zeon. Ni uste ekilibrio hori bilatzea zaila dela, baina behin lortuta uste oso filosofi polita dela, Eta espero dugu hemendikan aurrea jarraitzea horrela. Nik argi dakat Bidasoan eduki behar dituzten arrakasta guztik, etxeko jendia ondo zaintzeagatik pasako dela, Aurrekoan, Pontegelinen aurkako neurketan, aipatu zenuen, zuk Bidasoa utzi nahi zenuela, ahalik eta goren, seinale, Bidasoa asko maite duzula. Nire kluba da, niretzako ez dakit zen nolako konparazioa, baina imaginatzet, Real Sociedadeko jendia futbolan, pixkat nahastagatik. Baina suposatzet futbola jolaste duen mutil batentzako, Real Sociedaden jolastea niretzako Bidasoa jolastea izan da. Gainea horrei sumatzei jozu, ez dakit, 5 urteko bigarren esperientzia hau, bai eta Arrobiko esperientzia hori jende asko ezagutu izan nun nire lehenengo etapa hortan hemen Irungoa, eta horiekin jolastea eta garatzea, bai pertsona eta bai jokalari bezala, niretzako dena izan da. Eta gaur egun adibidez, pibote lanak Julen Aginagalderekin konpartitzen dituzu? Bai, horri aspalditik ezagutzen dut, ni txikitatik, bai kadete nintzanen, juveniliekin jolasten nuela bakoitzean, Bidasoan Julen zegoen, eta niretzako izugarrizko jokalaria zen, imaginau, ni kadetea izan da, eta bea juvenila, izugarrizko gorputza zeukan, izugarrizko pertsonalidade horrekin jolaste zon, eta niretzako uste oso momentu polita izan dela azkeneko urte hau berakin jolastea. Lehen aipatu duzu, zure Arrobiko garaietan ilusioa zela, Bidasoak edo lehen taldeak deitzea, eta ziztu bizian lehen taldearekin ikusten dituzu antzekotasunak, gaur egun Bidasoa pixkanaka geroz eta gehiago garatzen ari dela Arrobia, ilusio hori, Arrobiaren kontu hori gehiago lantzen dela? Bai, noski, ni uste eta aurrera pauso oso handia eman degula azkeneko 3 urte hauetan. Gaur egun badira bigarren ekipo eta lehenengo ekipo hortan dabilen, zuk esan dezun bezala 5-6 jokalari, uste gehiago etorriko diala, bigarren ekipo hori lehenengo nazionalera nahi du igo, finala dakate guain aurretik, playoffa, ni uste igota aurrera pauso handia emango dutela bai kluba eta bai jokalariek, eta ni uste nire garaian bezala hola hasi ginen gehienok, Hondarribiko Arrobi horrekin jolasten, ni uste aurrera pauso handia izango dela klubantzat. Iker, ez dakit tartea izango duzun, denboraldia bukatzen denean zalegoa agurtzeko, ez dakit unea aprobetxatu nahi duzun elkarrizketa honetan, zalego horri mezutxo bat bidaltzeko. Ez, mezua txikia izango, bakarrik eskerrak eman, bai lehenengo garaian eta bai bigarren epoka honetan
beti zaindu nauzute, eta bueno, espero seguro hemendikan aurrea Irunetik ikusiko garala, zeren Irun nire etxea bezala maite dut, ez? Bueno, eskerrik asko Iker Serrano, eskerrik asko zuri beti ere gu jaso gaituzulako, beti bezain atsegin. Eta bueno, Benidormera joango zarela, baina ziur botatzen zarenean elkarrizketaren bat egingo dugula eta elkar ikusiko garela berriro. Beraz, eskerrik asko gurekin egotagatik eta plazer utzi izan da. Bai, eskerrik asko zuei eta bueno, Adrian Krogek esan duen bezala, hemendikan ikusiko gara, ez justo sektore honetatik, bosgarren sektore honetatik kritikoa, seguru ikusiko garela, ez, hemendikan aurrea seguro. Egia den eta bueno, zurekin batera bosgarren sektore honetan beste guztiak ere bertaratzeko aukera duten. Eskerrik asko berriro, Iker. Eskerrik asko.